hemen gaude, Sandra. Pirata maltzurrena eta paiazo iparregarriena Nerea. Eta nahi duzu superabesti bat kantatzea? Bai! Ba, venga, ziko gara. Venga, bat, bi eta hiru. Ni daukat zipiroi bat eta beste zipiroi. Orain alde batera eta gero estera. Gernan zurik eta olio pizka bat eta gaz pizka bat. Nahi duzu dantzatu zuk, ba, zatoz dantzatzera eta dantzatu alduzu web horretan, animazionesaio.es. Zatoz ez! Agur!